Leoi bat hautatu dute presidente Argentinan antza, eta baldakizuen motozerrarekin zer zerratuko duen aurrena, emakumeon abordatzeko eskubidea, noski baietz, etzen egiten? Javier Milei hautatu dute Argentinan presidente, eta esango duzuen nola da posible amnesia politiko kontua izango ote da, edota diktadura zibiko-militarraren ezezagutzaren ondorio izango da, baina besteak beste, krisi ekonomikoa, inflazio basatia, baldintza kaskarrak bizitzeko, tira, analisiak hainbat dira egunotan izango ditugunak, garbi dagoena da, Mileik honezkero lehen urratsak aurrez behintzat iragarriak dituela. Horien artean dira, besteak beste, banku zentrala ixtea, dolarraren erabilera ezartzea, edota argi, aipatu dizuegu atarikoan, emakumeon erabakitze eskubidea, emakumeon haurdunaldia eteteko eskubideare bertan behera botako du, oraindik ere nahikoa arazo bazituzten Argentina nahi zuzen ere. Anarko-liberala, omen, baina Abascal gogoko du, Trumpek zoriondu egin du, Bolsonaro oso pozik dago, eta besteak beste, egunotan ikusi dugun bezalaxe, Israelen oso laguna dela adierazi du Mileik. Israelei buruz ari garen honetan, azken orduotan, asteburu honetan, irudiak lazgarriak benetan. Eta aurren heriotzaz gainera, ospitaleak orain jopuntuan, Gazako lurrazpian hain zuzen ere, besteak beste, Hamasen miliziak daudela dio Israelgo gobernuak. Horrekin, egiten ari diren guztia justifikatuko balute bezala. Baina sare sozialek ez dute mugarik. Israelgo presidenteak ez Netanyahu gogora ezazue presidente ere badutela. Egunotan, esbastika bat ere erakutsi digu eskutan, ustez, Gazan esbastikak dituztenez, berau, deusesteko, anikilatzeko, ez dakite hauts bilakatzeko, horrekin nahikoa argudio balute bezala, baina sare sozialetan haratago jo dute. Eta esango duzu hau zer dela, eta zer demontre diote aur horiek. Azpidatzien bidez ulertuko duzuen moduan, aurrak baliatu dituzte, besteak beste, Gazako aurrak akabatzea ondo egongo balitz bezalaxe. Sineskaitza? Ikusi ditu aurrak kantuan, Gazan gertatzen ari dena justifikatuaz, eta nola hau guztiaren ondoren berriz ere joango diren lurra lantzera gogora ezazue, zenolako garrantzi duen lurraren jabetzaren kontu hau, hainbatek diotelako, azken hamarkada guzti hauetan Israelgo estatuak gauzatutako okupazio gerraren beste kapitulu bat besterik ez dela hau. Baina argi, ze esango duzuen, nahikoa izango ote dute Gaza eta Cisjordania euren menpean hartu eta Israelgo estatua osatzeko, tira, peninsula osoa euren engaratu. Argi, ze sionismoaren kontu hau, aipatu dizuegu, akaso Argentinan ere sionista bat garaia atera dela, Trump kasi atera zen eran, pista bat, eskuin muturreko telebistakateak badituzte, baita Israelen ere, nahikoa espalitz telebistakate publikoak esandakoarekin. Ikusi, zen oraino heldu daitezken, hemen ez da inor sionisten gandik libre. שיהיה ברור, זה המצב בישראל, זה הסנטימנט. אז תחגגו ברשתות החברתיות, תעשו פרי פלסטיין, תעשו את כל המסכנות שלכם, ואנחנו נבוא להשמיד אתכם. להשמיד.
תעבירו את זה, תריצו את הסרטון הזה, שיראו כל החברים שלכם, מה אנחנו עומדים לעשות לכם. Argentina ikusi ahal izan duzuen bezalaxe, sionista bat garaile, baita han ere, amnesia politikoa izango da, ala peronistei zigorra. Maider Galardi, nazioarteko gaietan jarri zitugu gaur lanean. Ez da gertu tokatzen zaigun zea bat, realitate bat, baina Argentinan nire kasuan lehengusu txikiak eta badauzkat eta ikerketa lan txiki bat atzo gauean gertatu izan aditu. Nik uste han eta hemen irakurita galdetuta guztet bat ala zer ikusia peronismoa zegotzarekin, hor badago populazioaren parte bat Argentinan inola ere bozkatuko ez lukeena, nahiz eta aitortu mire bezalako hautagai batekin nahiko muturreko egoera baten aurrean kokatzen zitula bozkatzaileak. Hala ere, pentsatzen dut ikusi beharko da boto zuria zenbat pertsonekin duten, ze gogoratu behar Argentinan beharrezkoa dela botoa ematea, derrigorrezkoa, eta uste badagoela beste aldagai bat, ez dela bakarrik peronismoarekin zerikusia duena, ere bai, baina Sergio Massa gaur egungo, orain arteko ekonomia ministroa izan da, ez? Eta azkeneko 4 urteetan, irakurri ahal izan denagatik ezakitzen bateraino ala da edo presio mediatikoak asko egin duen, baina ekonomikoki herrialdea mantentzeko zailtasunak egon ahal izan diala diote zenbait kazetarik, eta beste atzo berria egunkarian bazen erreportaje berezi bat pixkat auziaren testuingurua jartzen zuena, eta uste horrek ere eragina eduki duela, ez? Sergio Massa bera ez izatea hautagai bat, hautagai izar bat. Eta beraz, naiz eta Milei eskuinekoa eta gainera, proposamen ez diren proposamenak telebistan aizatuta ere, batetik hirugarren indarra zen ziren kontserbadoreak eta Macri Mileien aldeko botoa eskatu izanak bigarren buelta baten eragindu hirugarren hautagai horren kontserbadoren botoak Mileien zentratzea batik bat, eta Massak ez jakitea nolabait, ezin izan du nolabait atera etekina pasa dituen ministro bezala pasa dituen urtei ez baitu egin alako lan gogoan garria esango dugu, ez? Orduan bera hautagai bezala ezakite flojo edo geratu den, eta horren ondorioz dago Argentinan orain dagoen egoera edonola ere gaur goizean ikusten on Twitterren orain negarrez eta amorruz, baina ontatik ere ateako gera ez da. Eta gogoratu nahi dut, hemendik esan da erraiz usatzen da, baina Brasilen ere Bolsonaro egon zen, izuten bere sarraskiak, eta orain Lula zila goitza. Horrek ematen da esperantzarako aukera lakoetan aldatu dadin, batez ere aitortu badezakegu ezkerreko indarrek aspaldi eduki ez zuten garrantzia edukitzen ari direla Latinoamerikan, eta hori arretaz zirtziko badala. Pozarren agertu direnen artean, besteak beste Trump jauna, eta baita halako arrakastarik nahi bai, baina ez duen Abascal jauna. Amnesia politikoa, baita Espainian ere, modan jarri nahiko lukete zenbaitzuk, Alderdi Popularrak eta bereziki Voxek. Ahalegin hori egin dute, donola ere, Sánchezen aroa baldintzatzeko nahikoa indarri izango ote dute, ez dugu ahaztuko Argentinan, derrigorrezkoa dela boto ematea. Espainian akaso bestelakoa da egoera, nola ikusten dituzu datozen egunotan gobernuaren osaketaren berri eman bai, baina legegintzaldi konplexua izango duela eta gobernu sendo bat nahi du Sánchezek konfiantzazko ministroekin eta akaso ez orain arteko esku zabaltasun horrekin, honezkero alderdi morea Podemos bera ere kanpo utzita. Nik protestea gokionez jarraituko dut enbidoa egiten eta heldukona zendu nintzen ari guain dela 3 aste, uste dut
Sánchezen presidentetzarako investidura saio bat aurretik pasata gero, pixkanaka apaltzen joango dira. Eta bai alderdi popularrak eta bai abaskalek ez dutela jakingo ondo sortu duten monstro hori kontrolatzen. Igual, estrategiaren parte da inkontrolatuak izatea, ez da lehenengo aldia izango. Pornografiaren gaia jarri du emakundek mahai gainean, edo nola ere, Jaurlaritza sari garen honetan. Pornografia emakumeon aurkako indarkeriatzat esplizituki mahai gainean jarriz, eztabaida interesgarria da zalantzari gabe hau. Bai, zalantzarik gabe eztabaida interesgarria da, baina iruditzen zaite Jaurlaritzak eta kasu honetan emakundek ez duela behar bezala mahai gainean jarri eztabaida. Aurtengo indarkeria matxistaren aurkako eguneko marketing guztia eta anuntzioa erabat pornoaren aurkakoa da, hau da, zuk esan ez du ez da ekina eztabaida interesgarria da, baina jarri diguten abia puntua pornoaren erabateko kontrakoa da, ezakite horrek zirrikituak ematen ditun ere hausnarketarako iruditzen zait ezakizeinen bidez nondik abiatutako gogoeta baten ondorio den gai hori, baina uste hainbat feministari galdetzeko aukera dagoela, uste sexu heziketa lantzen duten hainbat eragile feminista eta transfeminista baditugula gure inguruan, eta ez litzatekeela soberan egongo haiei ere galdetzea. Eta, haiekin batera, seguru nago, haietako askok esango dutela arazo ez dela pornoa, porno mainstreama baizik, eta batez ere gizon zisengan eduki dezakeen sexuarekiko lehenengo kontaktua halakoa izatea hori dela nolabait kaltea eragin dezakeena edo nola ere pornoa bere horretan nik nuke gaitzetxiko baizik eta gogoeta bultzatuko nuke zer konsumitzen dugun eta zer izango litzateken beste erabateko sexu heziketa bat. Sex education sail ezaguna oso mundu mailan, baina akaso hori izango litzateke egoera eredugarri bat, baina bat ere erreala ez dena. Akaso momentuz halako freno bat, galga bat ere beharko luke pornoaren konsumoak, gutxienez adintarte batzuetan, sakeleko mobilen erabilerarekin zerikusi zuzena duen auzia da, ezta? Bai, geroz eta eskuragarriago dago dena, osea mundu bat dago geroz eta eskuragarriago, ez? Gure garaien gu baino handiagoetan, kasu honetan, ezakite aldizkariak pasatu behar baldin bazian, gure garaian ordenagailura sartu hartzinan, orduan historiala borratu, ezakite ziber batera jun, ezakite asmatzen ari naiz, baina iruditzen zaite prozedura askoz ere zailagoa zara, orain eskura dukazu, linkak pasatu ditzakezu WhatsAppez eta hau eta beste. Jakina, baina guztiarekin bezala esan edete apustuak esate baterako, apustuak ere gaur egun telefono zein daitezke ezta eta ludopatia areagotu dezake beraz. Hor badago gailu berriekiko dakagune harremanekin heziketa behar bat, eta jakina badago esplizituki indarkeriazko egoerak diren sexu eszena batzuekiko ikasketa hori baino zabalagoa dela erakutsi beharko lukeen heziketa eredu baten beharra zalantzari gabe. Orain, esatea ezakite pornoa debekatu behar dela iruditzen zait ezakit, ia ezinezkoa eta gainera ezakit ados egongo nintzateken ere. Edo nolaren meloi horri helduko dugu, akaso beste uneren batean emakundek ohartarazi duena behintzat larrialdi egoera nolabaiteko bat izan da, akaso testu inguru zabalago batean aintzat hartu beharrekoa, baina alaxe enfokatu du, datorren larunbat honetan ospatuko den emakumeen aurkako edo indarkeria matxistaren aurkako egunaren karietara. Bukatzaldera goaz, greba orokorra, feminista, zaintza sistema publiko, doako bat, komunitarioa, gizatiarragoa, justuagoa, badira zenbait ahots baina greba horrekin aurka eginez, baina bat egingo ez dutela adierazi dutenak, eta plato honetan bertan Eusko Alderdi Jeltzaleko Bizkai buru batzarrak Itxaso Atutxak berak esan digu, ez duela bat egiten eta arrazoiak hauetxe gainera.
Nik ez dut grebarik egin dut greba beste batzutan inguru horretan. Bueno, ulertzen dut gerra feminista baino, feminista batzuk deitutako greba bat dela. Zaintzak gure politikaren erdibidean dagozala, eta erdigunean baino erdigunean dagozala, eta goiburu izan dugu zala betik, uste dut Euskal Alderdi Jeltzalearen bide luzea instituzioetan ikustea baino ez dagoala. Bueno, eztabaidatu egin behar dela, egiten dugu parlamentuetan, egiten dugu batzar nagusietan, baina enator bat, egiten dan planteamenduarekin. Eta gero, arlo horretan modetzen den emakume askok esaten dauzkuena, sindikatu batzuk egon gara bebai honetaz hitz egiten, eta zer esaten datzie euren sindikatuko partaideak. Greba hori egiteko eskubide gitzien daukagu sanak deitzen gaitue, eta gure izena erabiltzen ari dira. Bueno, erabiltzen ala ez, nik ez dut partekatzen, helburua eta nik uste dut zaintzaren hitza eta kontzeptua hor erabiltzea, bueno, ez jata gustatzen, baina, bueno, libre da, eta greba, bide bat da, politika egiteko ere. Zaintza sistemari buruzko hausnarketa honek izan ditzake, ardatz ezberdinak, denbora gutxi dugu gainera, Maider Galardi, edonola ere, sektore hauek nolabaiteko iritzia, kontrajarri hainbatean adirazi dutena, greba feministaren arira, zenolako analisia egin genezake. Babesa badu, akaso gizartearen zati baten babesa badu, baina ez ordea beste batena, aintzat hartuta Atutxa Andereak ordezka dezaken sektorea zabala izan daitekeela? Bai, bueno, iritsi zaite Atutxak Bogadama ez da indula esaldi horiekin, zeia da oinala hilabete batzuk elkarrezketa batzuk eman zitula periodikotan, eta bueno, berak azaltzen zuen etzula greba egingo Eusko Jaurlaritzak zaintza erdigunean duelako, bueno, hasieran esan dituen gauza hori guztiak, baina horri gehitu dio, entzuzen nik uste ere grebarekin diskordantea agertu diren hainbat eragileekiko gertutasun fikziozko hori, guk ezakigulako benetan elkartu da Atutxa Anderea horiekin ala ez, baina bere nolabait apropiatu du preseski apropiatuak izan nahi ez zuten horien ahotsa. Zentzu hortan oso interesgarria iruditzen zait talde feminista batzuek Zumaiako agerraldian egin zuten adierazpena. Uste dute bi arrazoi garrantzitsua azpimarratzen dituztela, bat dela greba eskubidea eduki dezaketela de facto, baina gero ezin dutela hori gauzatu, eta hori egia da, askoz ere baliabide gutxiago dazkate egun horri aurre egiteko, interna direnak, paper gabe daudenak, edo ezakinik azal koloreagatik gu baino askoz ere epaituagoak izango diran batzuek, hori egia da 100% eta errespetatu behar da. Eta nik uste, greba feminista batek bide eman dezakeela beste era batean protestak egin alizateko eta protestatzera batzeko. De hecho, uste, lan egitea tokatzen bat mazaizu, brazalete laranja bat eramateko deia egin duela mugimendu feministak. Hori lehenengoa eta bigarrengoa, prozesuan ez diala entzunak sentitu beste eragile feminista batzuen aldetik. Bueno, nik uste horretxeko lan bat tokatzen zaigula, dala, nola izan, oraindik eta mugimendu demokratikoagoa badenak entzunak izan alizateko beti da ikaspen bat, eta nik uste greba hau ikaspena izango dela. Hauela esan da, uste benetan ari dela ardura guregan jartzen berriro, zaintza greba badalako, hau da emakumeengan, greba egingo dugunak, itxasatutxak bezala egingo ez dutenak, eta Zumaikoak bezala ados ez egonda ere gainera ezin dutenak, ezta? Eta dei egingo nieke Euskal Herriko biztanleen beste erdiari, kasu honetan gizonezkoa diala, grebara batu daitezen, greba orokorra ere behientzat badalako, eta antza ez badoaz grebara demostratzen da feminismotik asko salatzen ari gana dala, iruditeria dioela, zaintzalana gurea diala eta gu preokupatzen gala. Beraz, grebara ateratzea bada modu bat, nolabait gizontasunetik ardura hartzeko eta zaintzalanak ere behien adiala aldarrikatzeko. Ekingo dugu, baita gai honi ere, datozen egunotan, oraindik ere, azken txanpan izango delako, prozesu hau, eta ikusteke zer emango duena azararen 30 berak eta ingurumariak. Maider Galardi, eskerrik asko, beste behin ere geurean izatagatik, datorren astera arte.
pare batasuna fundamentalmente es clase trabajadora y capas populares. ETA MIPE es un grupo que ha hecho una vida intensa política. Es una forma de hacer política la que hace ETA. A nuestro pueblo para que se evite que esta escalada de sufrimiento, de muerte, de dolor acabe anegando a nuestra sociedad. Azaroaren 20 20 bezala ere ezagutzen duguna, gaurko egunez egiari zor ekimenak eskakizun zuzena Espainiako estatuari gainera. Izan ere, Brouard Muguruzaren erailketen urteurrenaren arira, ardura estatalak argitzeko garaia dela aldarrikatu dute. Edonola ere, 20N honen bueltan, izan da gehiagorik asteburu honetan, Nazioa Gara lelopean hainbat mila lagun elkartu dira Bilbon, 30.000 izan dira, autonomia kalea bete duten independentistak. Eta besteak beste, autonomia kale izatetik, Errepublika edo Euskal Errepublikaren edota erabakitze eskubidearen kale izango dela iragarri du Otegik. Baina ez hori bakarrik, izan ere, hauteskunde autonomikoak, ateioka edota deialdia bitzat, ateioka den honetan, hautagaia norri izango den baten eta bestean, Otegik esan du, hautagaitzez haratago dijoan legegintzaldia datorrela eta horren aurrean bestelako indar apostu egiteko ordua dela. Heriotzak izpide gaur, izan ere Mikel Zuazabeitia Gara egunkariaren sorreran oso aktibo izandako Euskal Herritarra zendu da, eginen itxiaren ostean paper benetan garrantzitsua jokatu zuena. 92 urterekin Aretxabaletan jaioa, baina Hondarribiako herritarra zendu da esan da bezala, eta gogoan izan dute besteak beste Naizen edizio digitalean eta beste hainbat agerkaritan, izan ere Gara egunkariaren sustatzaile izan bakarrik ez, preso politiko ere izan zen, Zamoran izan zuten preso eta apaiz zela gainera, orain ez asko, apaizen kartzela dokumentalean gainera guztia xe kontatu zuen esan da bezala. Baina albiste honekin batera, bestelako itxaropentsurik ere badugu, Gara egunkariaren sustatzailearen heriotza dugu batetik, eta bestetik berria oraindik ere berriagotua izango dugula, gaur jakin ahal izan dugula. Edizio digitala honezkero berriago duzue eta bihartik aurrera gainera paperekoan ere antzemango duzue, gaurtik edizio digitalean antzematen den aldaketa. Arinagoa, zuzenagoa eta estiloaldetik garbiagoa nahi dute, halaxe beraz gaur aurreikusitako hori bihar paperan ere izango duzuela. Berria
eguneratu horren berri izan da, bestelakorik ere badugu izan ere, BBC kateak badakizue gaelikoari ere bere tarte eskaintzen diola, goazen Eskozialdera, izan ere gaelikoz ekoitzitako ikusentzunezkoek bere bideare urratzen hasia dute, eta segidan ikusi ahal izango duzuena aurrerapen bat, Marram film laburraren aurrerapena. Gainera keft, mepan keneem, van nu dat je het voorla. Maar dat geen lul, dat kan je niet weten. Maar het hoor, het daaien, het woord, als er keun. Iparraldera antzeraman nahi gaitu oraingo honetan Izarok, asteburu honetan estreinuko kantua, eta izue gaurko egunak ekarri diguna aintzat hartuta, Argentinan sionistak agintean, Israeldarrak Gazan txikizioan, eta 20 delakoan oraindik ere ardura hartzeke Muguruza eta Broarren kasuan. Nazio izateko ibilbide horretan, izango ote da aurrerapenik eta hauteskunden deialditik haratago izango ote da ibilbide politiko hori eta erabakitze eskubidea adosteko akordiorik. Tira, horri buruz ere arituko gara datozen aste eta hilabeteetan, ahaleginduko da gara horretan eta gaurkoz doinu atsegin hauek esan da bezala, Izarok iparra galdu gabe, iparralderantza garamatzalako. Gabon pasa, eskerrik asko, beste bain ere horri izateagatik. Eraman azazuzuk oraindik iparralderago, munduari buelta emateko, sekula iparra galdu barik, beto. Bertako bertan jaio banintz, ta ikusi nahi ditut guztiak, sentitzeko nire bertsioan hitz. Zatoz iparraldera, gordeko dizut etxe bat.